Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, La Cafeterako Diana etorriko da gure platora. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1917ko urriaren 8an, Leon Trotski San Petersburgoko Sovietaren presidente egin zuten. Gainera, urriaren 8an ere, baina 1928 urtean, Vitoriano Gandiaga euskal idazlea jaio zen Mendatan. Eta, azkenik, gaurko egunez 1975an, CJ Ramone estatubatuar musikaria eta Ramones taldeko kidea jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Heldu den asteburuan urriaren 16 eta 17an 2020 eta 2021eko Nafarra oineza ospatuko da Lizarran. Koronavirusak 0 kasu eragin ditu Nafarroko adinekoen egoitzetan. Aldezarreko ekimenak pandemia dela eta jarritako terrazak kentzeko eta aldezarreko maila deitzeko eskatu du. Nafarroan 80.000 pertsona bizi dira pobrezia egoeran, pobreziaren eta bazterketaren aurkako sarearen datuen arabera. Nafarroko herritarren 80%ak LGTBI pertsonen eskubidei babesa ematen die. Espartza Galarretik Getze Galarrera doan errepidearen obrak hasi dira 1.400.000 euroko inbertsioarekin. Landa garapenak 1.200.000 euro baino gehiago ordaintzen ditu nekazari gazteak instalatzeko. Buztintxuriko udal kiroldegi berria energiaren ikuspuntutik pabiloi adimendun jasangarri eta eraginkor handia izanen da. Iruñak bidegorrietan segurtasuna hobetu du 176 elkargunetan seinale horizontalak indartuta. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 6etan eta Barañaingo kulturetxean Zirika zirkusek hemendikara ikuskizuna eskainiko du doain. Gainera, gaur ere, baina 7etan, Zetaken kontzertua izanen da zentralen. Eta gaurko arratsaldearekin jarraituz, Kas-kas-kas emanaldia izanen da Kondestablen 7:30 aurrera Katixa Agirre eta Maite Larbururen eskutik. Bihar bestalde, 5etan geltokin ipuin kontalaria izanen da. 6etan gainera, Atarrabian, Kasilda kartoi artean antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da 3 euroko sarreraren truke. Obra 4 urtetik gorako familiei dago zuzendua. Eta horretaz gain, biharko 8etan Agoan taldeak kontzertua joko du Antsoaingo antzokian. Igandean, azkenik Burlatan aurrentzako zinea egongo da euskaraz, Terra Willy planeta ezezaguna filmarekin. Arratsaldeko 6etan hasiko da kulturetxean eta publiko osoarentzat egokia izanen da. Sarrerek 2 euroko prezioa dute. Jarrai dezagun orain gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, hezkuntza ez da garraioaren gatazkan sartzen eta arazoa familien esku uzten du. Argazkiaren bidez, Sarairen 25 urteak nabarmentzen ditu. Horretaz gain, Prendak lehenbizikoz La Manadaren bortxaketa onartu duela jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Gainera, Areson motor istripu batean 56 urteko iruindar bat hil dela ere jakinarazten du. Bestalde, 2019ko Nafarroako energia faktura 2.000 milioi ingurukoa izan zela azpimarratzen du. Baita Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak gobernuaren gardentasuna bermatu duela ere, Nabarrasunak salaketa bat egin ondoren. Gai aldatuz, Osasunak sadarren berritzak 7 milioi gehiagoko kostua zergatik izan duen azaldu duela aipatzen du. Bestetik, Lizarra ikastolak Nafarroa oinez arduratsu bat prestatzen duela ere jakinarazten du. Kirol arloan, Nafarroako gurpilaulkiko tenis taldea lehen aldiz lehiatuko dela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, iparraldeko EAEko eta Nafarroako unibertsitateek eusko ikaskuntza babesten dutela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Estatuak Volkswagen Nafarroan errelebo kontratuaren jarraipenerako atea ireki duela dio gaurko titularrak. Argazkiaren bidez, Sarairen marea arrosa itzuli dela irudikatzen du.
Bestalde, Nafarroako 40.000 funtzionarioen soldata 102ko igoeraz mintzatzen da gaurko egunkari hau. Gainera, Iruñeko 46 urteko motor gidari bat Areson hil dela jakinarazten du. Eta azkenik, kiroletan, Sadarreko obren kostuaren xehetasunak azaltzen ditu. Honekin lotuta, eserleku bakoitzeko gastua 980 eurokoa dela azpimarratzen du, Europako txikienetakoa. Eta bukatzeko, handitzeari esker urtean 3 milioi itzuliko direla iragartzen du egunkari honek. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak Azpeitiko herri batasuneko zinegotzioia den Kike Zurutuzaren deklarazioak nabarmentzen ditu, bomba eskutitzen arira. Argazkian, Bilbao Arena BBK Live jaialdiaren erritmoan dantzatzen eta salto egiten ageri da. Horretaz gain, EAEko barrutietako ekitaldietan ura baino ezin dela kontsumitu jakinarazten du. Eta bukatzeko, elektrizitatearen prezioaren igoeraren aurkako itzalaldia azpimarratzen du. Berriara pasako gara. Titularrak nabarmentzen duenez, Txiditek konstituzionalaren epaiak ia ez diola foru berriari eragin adierazi du. Irudian, argindarraren prezioaren igoeraren aurkako protesta ageri da. Bestalde, Eusko Ikaskuntzak eta unibertsitateek lankidetza ituna egin dutela jakinarazten du berriak. Horretaz gain, Egoitz Urrutiko etxeak epaiketaren hasieran etako kide izana ukatu duela aipatzen du. Gai aldatuz, literaturako Nobel saria Abdulrazak Gurna elebegirrigileak irabazi duela jasotzen du gaurko azalak. Bestetik, 2022an Hego Euskal Herrian batez besteko pentsioa 28 euro igoko dela iragartzen du. Kirol arloan, Realeko presidenteari Jokin Aperribairi eskaintzen dio tartea, eta amaitzeko Poloniako justiziak Europar Batasuneko zuzenbidea gainetik dagoela zalantzan jarri duela aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, bihar seismoak Alde Zaharra astinduko duela dio. Horretaz gain, Xabi Lozanoren deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, berdez jantzita datozen arren betiko eredua dela. Eta, azkenik, beste behin ere, birbiktimizazioa ematen ari dela aipatzen du, Manadako kasuaren harira. Goazen orain, gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenekin. Gaur giro egonkor eta eguzkitsuarekin jarraituko dugu. Zerua oskarbi egongo da, sortuko diren behe-lainoak izan ezik, edonola ere azkar jasoko du. Haizea brisa moduan ibiliko da. Temperatura minimoak hotzak izango dira barnealdean, eta temperatura maksimoak 20 graduren bueltan ibiliko dira ia edonon. Bihar larunbatean behe-hodeiak ugarituko dira iparraldean. Egunaren erdiko orduetan ostarteak izango dira nagusi, bereziki hegoaldean. Bertan eguna eguzkitsua izango da. Baina goizean eta arratsalde gauean behe-hodeiak sartuko dira, bereziki Kantauri isurialdean. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da, eta barnealdean indartu egingo da. Temperatura minimoek ez dute ia aldaketarik izango, eta maksimoek koska bat egingo dute behera. Eta igandean eguna behe-hodeiekin hasiko dugu. Behe-hodeiak ugariak izango dira goizean, eta ipar isurialdeko zenbait lekutan zirimiri apur bat egin dezake. Arratsaldean garbitzera egingo du, eta eguraldi eguzkitsua gailenduko da, bereziki hegoaldean. Haizea iparraldetik finkatuko da, arratsaldean apur bat bizituz. Temperatura maksimoak behe-hodeien eraginez pixka bat jaitsiko dira, baina minimoak altuagoak izango dira orokorrean. La Cafeteratik Diana etorri da gure platora, gurekin hitz egitera. Kaixo, Diana. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zu? Pues hemen bueltan berriro. Bai, aspaldiko parte. Aspaldiko, bai. Eta gainera, bueno, ipuin batekin zatoz. Hori da, bai, gaur proiektu berri batekin, eta bai, pues beti bezala gure gauza kontatzera eta jendeari azaltzeko hori zertan gabiltzan eta ze proiektu motan hartzen dugu parte. Eta bueno, zer aldi guztu kontatu kabainurria? Pues begira, gaurkoan ekartzen dugu kabainurria. Kabainurria izan da 3 sortzaileen partetik sortu den ekimen bat. Ipuin txiki bat da, istorio simple, txikia, pertsonai simple eta txikia.
Baina egia esan da, irakurtzen duzunean ipuina eta sartzen zarenean pixka bat kabaren munduan ikusi dezakezu hori beste ideia edo beste balore ematen duela ere ipuina. Hori jokatu dugu, hori pixka bat egiteko txikientzat zerbait, baina gure artean ere badaukagu beti zerbait buruan guztiak egiten dugu lan txikiekin, eta batzutan nabaritzen dugu txikientzat egiten diren produktu batzuk egiten direla, ez dakit, jente tuntunari ez dakit, egingo zenukeen bezala. Hori da, orduan txikiak dira txikiak, baina badakite ze gustatzen zaie eta ze gauzak hori dira onak edo ez, hori da. Eta orduan hortik joan gara pixka bat lan egiten. Ze hiru sortzaile elkartu zarete honetara? Bai, begira, hau ipuin txiki batetik sortzen da ideia, Adriana Marrodanek idatzitakoa. Adriana Marrodan Esteiako lagun bat da, eta hori, bera bere etxean konfinamenduan geundela eta hasi zen hitzak elkartzen eta esaldiak osatzen, eta izan zuenean pixka bat ideia orokorra, jarri zen harremanetan Maria Suberbiolarekin. Maria Suberbiola da Musas y Fusas izeneko entitate edo enpresaren arduraduna. Orduan, beraiek ere elkarrekin lagunak dira, txikietatik, eta orduan sortu zen, musika jartzea. Eta orduan, ni nola Mariarekin ere beste zenbait proiektuetan egon gara elkarrekin lan egiten, deitu zidan, eta esan zidan, haizu, egiten dugu gauza hau, ia nora eramaten dugu, nahizu, venga, tira, bai, Mariaren partetik etortzen diren proposamenak edo ekimenak beti oso interesgarriak iruditzen zaizkiguela Krafeteran, eta orduan, hor sartu ginen hiruak, bai. Esan duzu ez, konfinamenduan egin zen dutela, orduan agian ze hasi zen entretenimendu ez dala? Bai, egia esan da, nik uste dut sormen inguruan gabiltzan jendea, ez da bakarrik zu lan egin behar dituzun orduak hortan sartzen duzula, ez? Azkenean zu zaude zure familiarekin, lagunekin, eta beti zaude gauza horrekin. Orduan, konfinamenduan, gonda denbora pilo bat gauzetan pentsatzeko, eta hori gauza txikiak egiteko, eta orduan sortu zen, orduan eraman dugun martxa guztia izan da pantailaren bitartez. Mugikorrekin, Zoom bitartez, Meet bitartez, hori, imaginatu, ez? Haizu, begiratu, 3. pagina, iaz, eta, venga, eta... Euskat, komplikatu du horrek? Komplikatu du, baina azkenean ere, nik uste dut nire konklusioa pertsonalean, izan dela azkenean, zu nahi duzunean zerbait egin, bilatzen duzula modua. Orduan, ezin gara elkartu, ezin gara, ez dakit, junto izan lan egiten, baina beste modu bat bilatuko dugu. Orduan, hor sortu da ere, beste erlazio mota. Eta azkenean, proiektu mota hauek egiten dituzunean ere, zure gauzak edo ez, barnean dituzun gauzak ere, ateratzen dira kanpora eta itxialdian ere, guztiak egon gara pizka bat, ez dakit, entre dos mundos esaten den bezala erderaz. Orduan izan da momentu perfektua hau ateratzeko. Dena enez, elkartzea alde batetatik testua, beste batetik diseinua eta bestetik musika, eta zuek bakoitza bere etxean egon da. Horrela esan da, nahiko zaila dirudikero zerbait ez, bere osotasunean. Bai, begira, lehendabiziko momentutik esan genuen, hau ezin da izan unibertsitatean edo institutoan zeuden bezala eta esaten zuten. Haizu, egingo dugu elkarlan bat, zu egiten duzu parte hau, zu beste hau, ezin zen horrela, zeren gu pentsatzen genuen, eta ni pertsonalean ere, beste lanetan ere horrela ikusten dut, azkenean talde lan bat egiteko, eskeda sare bat bezala, guztiak joan behar gara josten, eta guztiak elkarrekin, eta azkenean ez dira 3 pieza elkartzen direla eta daukagu hemen kabainurria ez, izan da beste lan mota bat, ez? Pizkanaka zu imaginatu, niretzat, ni adibidez jarri ditu dela irudiak, ez da berdina bakarrik izatea tekstu bat eta ni asmatuko dut, ez? Nola da kaba, nola da bere ingurua, baina, klaro, bitartean dago Maria hor, abestiak eta tema horiek konposatzen orduan. Eske nik marraztu behar baldin badut inorri bat, badakit ja nola entzun behar dut inorri hori, ez? Edo hori beste pertsonaiak, ez? Zer da jakintxu, ez? Dela beste pertsonai bat.
dago haserre, dago ze pasatzen zaio. Orduan entzuten duzunean musika, ja daukazu beste pista bat. Orduan hori elkarlana benetan egitea modu hortan, proiektu hauentzat eske da klabe. Eta da, kasu honetan zure zatia zer izan da azkeneko, alenik eta behin ez, testua eta musika Bai, eta gero... ez azkeneko bezala, zen hori esaten dizudan bezala, guztia joan da batera, osea, musika eta irudiak joan dira batera osatzen, eta bata bestearekin, joaten elkarrekin denbora guztian. Orduan, nire partea izan da ilustratzea, irudiak jartzea. Orduan, hori nik egin dudana da, karo, nola, ez dakit, ni nire barruan beti ikusten dut nola liburu txiki bat dela, ez? Baina txiki bat nola zerbait bitxia, ez? Izan behar da, zerbait simplea, baina izan behar du zerbait. Orduan esan genuen, nola jarri dezakegu lakrafeteratik zerbait berezia liburu hontan. Eta orduan, irudiak sinmas egin beharrean, egin genuena izan zen eskuz eta pintzeles eta akrilikoz eta tekstura eta irudi asko margotu, marraztu eta zirriborroak egin eta gero eskaneatu eta horrekin ja ordenagailuan beste lan guztia egitea. Ez personaiak diseinatzea eta guzti hori. Lan handia egon da, ez? Lan handia bai, baina orain ja ikusten duzu horrela eta emaitza ikusten duzu eta izugarrizko poza bai. Eta gero jendea eman dion harrera ere oso garrantzitsua da. Osea, pentsatu dezakezue, gu sartzen garenean honekin ez gaude pentsatzen, zenbat diru irabaziko dugu, ez. Gure gauza izan da, prozesuan ongi egon, gure artean zerbait polita sortzea, eta ikusi dugunean gorantzuan garela, eta zerbait polita eta kalitatezko atera dela, esan dugu, imprimatzen ditugu, eta jazta. Eta orduan hortan gaude. Orduan oso pozik, ez? Oso pozik egia esan da, bai. Eta ekarri dituzu hemen ere, lehen aipatu duzu ez, materialak bai, ekarri dituz, bai, ikusteko, hori, inurri bat da, orduan inurritegi batean bizi da, hiriko inurritegi batean. Orduan guk egin duguna, da, hori, adibidez, kasu honetan inurritegia sortzeko, hori, paper marroiak, ez? Paper marroiak egiteko itzalak, ezberdinak edo kobazulo bat egiteko, edo, hori, eta gero pertsonai guztientzat ere, hori bere teksturak eta bere gauz bereziak. Eta hori entzun bitartean, ez? Irakurri, entzun... Hori da. Inspirazio mota desberdin bat izan da, kasu honetan. Bai. Eta gero hori oso garrantzitsua da ere aipatzea, ez dela Maria, Musas y Fusasen arduraduna egiten duena da askotan, ezak nola esango genuke, ipuin bat edo liburu bat musikalizatu, ez? Musika jarri, hau da, bera hartzen du liburua eta aurkitzen dituen esaldiak musikalizatzen ditu, ez? Konposatzen du zerbait eta ematen dio forma. Kasu honetan ez da hau. Liburuan badaude 7 pertsonai kabarekin kontatzen, orduan badaude 7 abesti originalak, eta ez dute, bai, daukate zer ikusirik ipuinarekin noski baietz, baina ez da liburuan irakurriko dugun testua. Hau da, dira bi gauza elkarrekin joaten direla, baina gauza ezberdinak. Ez da ikusiko duzula, entzungo duzula gero ipuina aurkitzen duzun bezala. Hemen ipuinan, hori da, orduan hemen ipuinan badaukagu tarjeta USB bat, eta tarjeta USB hontan aurkitu dezakegu, barkatu. Bai, zer nago fuerte. Bai. Hori aurkitzen duzu tarjeta USB bat, eta orduan hemen barruan hori aurkitu dezakezu audio ipuina, musikarekin ere, audio ipuina, soilik audio ipuina, eta gero 7 abesti original hori ipuinarekin joaten direla batera. Eta gero barkatu oso garrantzitsua ere, klaro, egin ditugu euskerazko bertsioa eta erderazko bertsioa. Orduan, euskerazko bertsioa Olaia Olaberriri eskertu behar diogu. Olaia Olaberrian egiten du normalean Mariarekin, eta orduan bere izan da arduraduna liburua itzultzeko, abestiak itzultzeko, abesten ditu eta egiten du audio ipuina ere. Eta, klaro, hori ere oso kurioso, zeren azkenean abesti hauek badaukate rima bat, zentzu bat. Orduan, ostras, guzti hori pasatzea, klaro,
vamos, ni ikusi nuenean, esan nuen, no, lemaja. Bai, zeren oso zaila iruditzen zitzaidan, karo, Maria bere buruan ikusten du erderaz. Orduan, klaro, guzti hori pasatzea, zentzu berdinarekin galdu gabe ezer, eta hain ongi egitea, pues, superongi. Eta lortuta dago. Lortuta, bai. Eta, bueno, aipatu duzu ez, pozik zaudetela emaitzarekin eta jendearen erantzunarekin. Non eskuratu daiteke liburua? Pues eskuratu dezakegu Musasifusas-en webgunean, dela www.musasifusas.com. Orduan, hor egin dezakezu erosketa. Eta esan behar dugu, hori nola egin genuen prebenta bat, kaleratu baino lehen, eta hori eman dioten, guri segitzen gaituen jendea, edo ezakit, edo mundu ontako jendea, harrera super ona eman dio liburuari ipuinari. Orduan, gaudeia, ia... Azken aleekin. Azken aleekin, baina egia, egia. Orduan ez dakigu egingo dugun beste bigarren bat, edo nola egingo dugu. Bueno, ongi badoa, Bai. Eta gero hori aurkeztuko dugu liburua, urriaren 21 kasinoan hor, hori da, Iruñan. Eta nor espero duzu joatea bertara? Pues, gure lagun guztiak, gure familiarrak, eta gero ez adibidez, Mariaren partetik ere, Maria beti dago kalean lan egiten, espektakuloak egiten, formazioak egiten, orduan Mariari jarratzen dio jende pilo bat. Orduan... Sortzaileen munduko jende hori. Bai, eta bere kontzertuetara eta bere gauzetara asistitzen diren familiak ere. Orduan, bai, hori espero dugu. Eta ez dugu aipatu, ze adintarterako edo da egokia ipuin hau? 3 eta 8 urte tartean, esango genuke, edo, bai, 3 edo 9, 10, bai. Eta kontatzen du, Kaba Inurriaren historia? Bai, Kabaren Inurria, Kaba Inurriaren historia oso, orokorrean oso simplea. Baina gero hori esaten dizudan bezala, orduan historioa da inurri bat, bizitzen dela hiriko inurritegi batean, eta bat batean esaten du haizu. Eta hemen betirako, ez dakit zerbait egin dezaket zulotxo bat, sartzen naiz eta ia nora iristen naiz. Orduan historioa da pixka bat, Kaba bizitzen duen bidai hori, abentura hori, ze pertsonaiekin harremantzen da, eta nola ere, eta nola azkenengo momentuan, iristen da beste egoera batera, eta esaten du haizu, eske ausarta izan behar da ere batzutan, ez? Pentsatzen duzunean, ni hemen ja daukat guztia egina, jazta. Haizu, egin zulotxo bat, ia zer ikusten duzun. Eta hortaz doa, bai. Hori da mezua, berezko mezu nagusia, eta gero baloreak, ez, ere lantzen ditu. Bai, baloreak, eta gero gauza garrantzitsua ere, guretzat zen, badakit oso modan dagoela orain feminismoa eta emakumeak eta hori, eta nire lanean, la kafeteran, nago tema hauekin egunero. Baina eske benetan, ipuinak hartzen dituzunean, ni pentsatzen dut, nik irakurtzen dituen ipuinak txikian nintzenean, eta beti ziren, protagonistak beti ziren berdinak. Eta esan genuen, ez, hontan izan behar da, emakume edo... Inurriene bat. Bai, hori da, ez, edo pertsonai femenino bat, ziren azkenean, haizu, zergatik ez. Eta orduan, hori jarri dugu tesitura batean, hori ez, bera dela ausarta eta esaten dugu, haizu, hemen ja dago guztia egina, pentsatuko dut ia ze aurkitzen dudan eta nola bizitzen dudan ni prozesu hau, ez? Beste zerbait ikusteko edo beste jende ezberdinak aurkitzeko nire bidean, eta ze gertatzen da jende horrekin edo pertsonaio horrekin, ez? Bale, eta orain zer espero duzu, pixkatez, behin lana egin da, orain tokatzen da zatirik onena edo? Bai, orain hori emaitza disfrutatu, eta, gure ideia da ere zerbait sortzea edo zerbait armatzea honekin jarraitzeko pixka bat. Hau da, badaukagu liburua, badaukagu ipuina, badaukagu historia eta badaukagu musika bat. Orduan, horrekin, hori, egingo dugu hiruen artean zulotxo bat, ia zer aurkitzen dugun, ez? Espektakulo txiki bat, edo, ez dakit, nola esaten den, kuentakuentos edo ipuin kantari hauetako bat, zerbait armatuko dugu honekin. Orduan oraindik
Kabaren historiak jarraituko dugu. Bai, a ber. Ongi hasi da, ez? Ongi hasi da, eta hori espero dugu zulotxo hori egiterakoan, Argitzen pues, diote, bai. Eta toki honetan, Hori da. Ez dakit ez, agian bukatzeko zerbait faltatu izan den, esateko? Nik uste dut, nik uste dut, bueno, ez dakit, azaldu bai, dugu, gaur nago, gainera askotan kostatzen zait gehiago, baina gaur nago uste dut nabaritzen dela ere, pues hori ez. Bai, pozik nagoela, eta niretzat garrantzitsuena egin dugun emaitzaz aparte, emaitza ona baldin bada, pues ya da la leche, baina prozesuan inkluso lagunak aurkitzea, zeren esaten dizudan bezala, azkenean egon gara urte eta piko, honekin lan egiten zen, azkenean gaur egun ere, ez dut esango edozein egiten duela liburu bat, baina, bueno, batzutan sensazio hori daukat. Eta, haizu, zerbait tona egitea edo zu, ez dakit, bai, arro sentitzen egiten duen zerbait egiteko lan egin behar da. Sumatzen gehitzen baldin badiozu, pues hori, bakoitza dagoela bere etxean, bakoitza egiten duela lan ezberdina, baina gero guztia elkartu behar dela, eta bitartean lagunak egin garela elkarrekin eta beste zenbait proiektuetan pentsatzen ari garela ja, pues eske, balio berezia du proiektu honek. Bai, seguro baietz. Bai. Mila esker, etortzen. Bueno, zuei beti bezala hori harrera emateagatik eta hori interesa jartzeagatik gure proiektuetan. Noski baietz, mila esker, etortzeagatik eta izango dugu zuen berri ere. Hori da, eskerrik asko. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Zizur nagusian, liburutegia goiz ez itxita egonen da hautapen prozesua amaitu arte. Urriaren 11tik aurrera, ordubietatik 8etara izango da ordutegia. Bestalde, Ardoi Eskubaloi Klubak txikientzako eta nagusientzako doako jarduerak antolatu ditu urriaren 8tik 12 bitartean. Ardoi Eskubaloi Klubak Fede Diaz Guerra lehenengo memoriala antolatu du uztailaren 9an, 75 urte zituela hil zen klubaren sortzailea eta ohorezko lehen bazkidea izan zenaren omenez. Federico Diaz Guerra biko Nafarroako Eskubaloi Federazioko presidente ere izan zen eta oso maitatua zen kirolau maite zutenen artean. Urriaren 8tik 12 bitartean egingo da memoriala Zizur nagusian, eskubaloiaren praktika sustatzeko helburuarekin. Horretarako, doako jarduerak egingo dira, publiko orokorrarentzako irekiak adingabeentzat, familientzat, entrenatzaileentzat eta eskubaloiko jokalarientzat. Elkartearen asmoa, ekitaldi agenda hau Zizur nagusiko jaiekin bat datorren urteroko ekitaldi gisa programatzea da. Jarduerak gaur hasiko dira, txikienei eta haien familiei zuzendutako hainbat jolas jarduerarekin. Eskubaloia kalean, eskubaloi akrobatikoa eta eskubaloi jokoak puzgarriekin. Gainera, urriaren 11an, astelenean, arratsaldeko 7:30tik 8:30 endokrinologian eta nutrizioan espezialista den medikuntzako profesional batek entrenatzaileei eta gurasoei zuzendutako hitzaldi solasaldia emango du. Udal kiroldegiko kluben aretoan izango da hitzaldia, sarrera librea izanen da lekua bete arte. Eta azkenik, urriaren 12an, asteartean, Fede Diaz Guerra omenduko dute haren omenezko lehenengo memoriala ospatzeko. Hainbat partida jokatuko dira udal kiroldegian eta sarrera librea izango da. Eta bukatzeko, Zizur nagusian taxi geltoki berria egonen da gaurtik aurrera San Cristobal Errondan, Fitobet albaitariaren eta Luzia Zabala ilapaindegiaren artean. Taxien geltokiaren ondoan, txandakako aparkatzeko 2 plaza jarriko dira, urdinak. Tokiko saltokietan kudeaketak eta erosketak egiteko aparkalekua errazteko, aparkatzeko gehieneko denbora batekin. Gainera, geltokiaren aurrean, taxientzako itxarote tokia gordeko dira, zerbitzu bat egitera ateratzen direnen geltokian aparka dezaten. Taxi geltoki zaharra kendu egingo da eta gaurtik aurrera ez da martxan egongo. Iruñeko udala pintura gorriz egindako seinaleztapen lanak amaitzen ari da
166 bizikletendako pasabidetan, horiek erripideren batekin gurutzatzen diren puntuetan. Segurtasun neurri pasibo bat da, ibilgailu motordunen gidariei toki horretatik bidegorri bat igarotzen dela ohartarazteko. Pasabide horiek oinezkoen pasabideekin batera joan ohi dira, eta modu horretan pintura gorria seinaleztapen horizontalaren diseinuan bertan sartzen da, sistema hori martxan jartzeak dituen eragina eta kostuak murriztuta. Urriaren amaierarako, bizikleta espaloiak edo bidegorriak elkartu eta semafororik ez duten hiriko bizikleten pasabide guztiek kolore gorriz nabarmendutako seinale horizontalak izanen dituzte. 110 puntu horiek martxan jartzeko lanek 50.000 euroko aurrekontua dute. Ondoren, seinaleztapen lanak eginen dira semaforoz erregulatutako pasabideetan. Lehenengo fase honetan, pasabidegileen seinaleztatuko diren auzoa Lezkairu izanen da. Izan ere, duela gutxi eraiki eta bidegorria asko garatu denez, ezaugarri horietako 57 elkargune ditu. Horiez gain, 15 pasabide margotzen ari dira Buztintxurin, 9 Iturrama eta Arrotxapea auzoetan eta 8 Txantrean. Mota horietako pasabideak ere badituzten eta hilabete amaierarako seinaleztatuta izanen dituzten beste auzo batzuk, honako hauek dira: Milagrosa, Azpilagaina, Erripagaina, Mendebaldea eta Sanduzelai. Bestalde, Buztintxuriko kiroldegi publiko berria eraikin trinkoa eta irisgarria izanen dela iragarri dute, ia 4.000 metro karratukoa. Inguruan lorategi eremu bat izanen du eta sarrera nagusia aterpe baten bitartez Victor Eusa kalean egonen da, lursailaren eremu lauenean. Eraikinaren irudiak 3 sabaileio handi izanen ditu bereizgarri, ipar-mendebalderantz orientatuta. Azpiegitura horrek izanen duen pista nagusia zeharkatuko du 3 pistatan zatitzen halko da, eta sabaileio horiekin bat etorriko dira. Buztintxuriko kiroldegia hiriko 9. udal kiroldegia izanen da. Arrosadia, Azpilagaina, Ermitagaina, Ezkaba, Jose Maria Iribarren, Mendillorri, Arrotxapea eta Sanduzelaikoarekin batera. Barruan, paseorako eraztun bat izanen du, publikoari irekia edo partida kasi aurretik berotzeko, eta erabilera anitzeko 2 areto handi eta 260 ikuslerentzako armaia izanen ditu. Auzoko ikastetxeetatik gertu dagoenez, ikasleak errez sartuko dira azpiegiturara gorputz hezkuntzako eskolak eta eskolako kirol jarduerak egiteko. Eta gainerako udal kiroldegietan bezala, guneetara sartzeko sistema bat egonen da kirol entitateen, auzo elkarteen eta banakako eskaeren bitartez. Eta gai aldatuz, Gureak egin 15 eta 18 urte bitarteko gaztei zuzendutako programa bat da, kultura transmititzeko eta sormenerako laborategi moduko ikastaroa, hurbileko kultura errealitatean oinarrituta. Iruñeko udalak eta Eusko Kultur Fundazioak lankidetza hitzarmen bat sinatu dute urriaren 15-tik maiatzaren 27 bitarte programa garatzeko hainbat udal zentrotan. Urriaren 13 bitarte eman daiteke izena online, 150 eurotan. Ikastaroak 3 egoitza izanen ditu, Juslarrotxa Zibiboxa urritik abendura bitarte, Gaztediaren etxea urtarrilan eta otsailean, eta San Francisco Eskola, martxotik maiatzera bitarte. Proiektuari buruzko argibide guztiak webgune honetan ere kontsulta daitezke, irubikoitza gureakegin.eusen. Gureak egin laborategia esperientzia kultural paregabe eta berezia da, eta kultura euskaraz sortzen eta ematen duten adierazpenetara hurbiltzea izanen du xede, bizi diren testuinguruari arreta berezia jarriz. Praktika sortzaile edo artistikoak eginez, lotura puntuak eraikiko dira tokiko kultura adierazleekin eta adierazpenekin, horrela eredu propioak sortuz. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta ongi pasaste buruan.
Gaztelu baltzori, berreungudari oro sumin, zaintzen zaitu bentzaldun onak, naparraldez egin da bezin. Izkilu gorri zenbat gazte, bildur bako menditar lerden, eta horrek jatso jaun horreik, Jabierreko zaldun guren. Ikurrin bat kateta lili, torre goitijan zabaldago, bera salduko daun semerik, mendionetan ez da baio. Amaiurko bat ezain horrek, zidartorotaz oio egik, bastan ibarran zenbat etxai, arrotz gabeztago mendirik. Esiturik amaiur dauko, Mirandako konde Espainiarrak, horrek bai burrizko jantzkiak, ta urrezko ezbata sagarrak, berekin dator bai berekin, leringo etorren semia, txakur txarrak jango alabe, herri bako zaldun dongia. Goiko aldetik hasten dira subaga hotxez, hormak kontretan zenbat zurgu, eta gezi zorrotzak airez, baina torrean zabaldabil, ikurrin bat kateta lili, nok zapaldu ete dagikez, berreungo dari horok zoli. Amaiurko gaztelu baltza, jausi jatzoz torre goitizak, baina arrotza etzadi galdu, napar seme dira guztiak. Arresi gorri zubi hausi, zein gitxiriran zaldun horreik, Erixo samurño zakile, aberrimin baita biltze horreik, Mirandako konde gaiztorrek, jo egixo zidar torotak, ikurrin bat kateta lili, ez daulaztan dugu aixeak, berreungo dari oro sumin, gaztelupian dago zilik, ordutik ona zenbat baino, Naparruan ez da berririk, Naparruan ez da berririk, Naparruan ez da berririk. Altamendu frankista, herriaren kontra, herriaren kontra. Darien irrintzia, mendietan zera, doa. Urdinezko gerria, defendatu behar, defendatu behar. Herriaren kontra,
inposizioa, errepresioa. Mendi bazterretan lurperatua. Banko demokraten eskutik fusilatua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.